et deux. Tu vois, Koldo Zabala koreografoa eme ikusgarriko bere partearen errepikan oldarrako dantzariekin. Jon Maia bertsolariaren ideiaren gainean, lau koreografoek sortu dute Mari Jinkosa irudikatzen duen ikusgarria. Da baleta bat euskal mitologiari buruz, eta hor Mari aipatzen da, bere historia eta dena. Marik euskaraz hitz egiten zuen eta erraiten zen euskara diabujoaren hizkuntza zela, eta beraz hiru gizon beltzek hartzen dute eta torturatzen dute, eta gero lortzen du askatzen. Hauetako emaitza da ikusgarria, Oldarra, Biarritzekoak eta Olaeta Bilboko baletak muntatu dutena elgarrekin. Oldarran bakarrik 15 dantzari gira, baina Olaetan 70 bat uste dut. Baina bertsolari batzuk. Jon Maia eta Ametsak Zaiuz. Txalapartalariak eta titxe bat uste dut. Orkestra ere bat. Eta orkestra bai.